Bueno, egunon guztioi. Eta eskerrik asko benetan, bai hizlariei aukera hau emateagatik, eta baita bertaratu zareten hori, eta baita ere pantailaren bestaldean zaudeten hori, ze badakigu baten bat badagoela. Gaur pantailei buruz ere hitz egingo dugu. Ni Euskal Gaien Institututik nator, eta bai, pantailak ere Euskal Gaiak dira, eta bideojokoak ere Euskal Gaiak dira. Eta guri iruditzen zitzaigun unibertsitatearen perspektibatik oso importantea zela gai honi, kezka honi heltzea. Zer dauka esateko euskarak bideojokoen arloan, zer dute esateko bideojokoek euskarari dagokionez. Eta horretarako, ohore eta plazer handi bat da gaur niretzat, Jordana Kasuso, Maitane Jungitu eta Itziar Zorrakin gureken izatea. Plazer hutsa da gainera hiru emakume izatea bideojokoi buruz hitz egingo digutenak. Ezagutzen dugu pixka batzuen ibilbidea, badakigu asko daukazuela esateko, ez digu astirik emango denari buruz hitz egiteko, baina gauza batzuei buruz bai. Eta aprobetxatuz hurbilean eta familia giroan gaudela, mesedez, moztu nahi duzuenean, egin nahi dituzuen galderak, inoiz ausartu etzareten galdera horiek egiteko momentua orain da. Eta nire aldetik, gauza handirik ez, labur bada ere aurkeztuko ditut gaurko hiru hizlariak, askoz gehiago esan genezake haietaz, baina labur esango dizuet nortzuk diren. Nire eskumatara daukagu Jordana Kasuso, Azkue Fundazioaren zuzendaria da, agian jakingo duzu 2009an sortu zela fundazio hau, Bizkaiko Foru Aldundia, Bilboko Udala, Euskaltzaindia, Euskal Herriko Unibertsitatea eta Deustuko Unibertsitatea parte dituela. Azkue Fundazioaren helburua Bizkaitarrontzat, batez ere gazteentzat, eta mundu osoko euskaldun guztientzat produktu digital erakargarriak eta erabilgarriak eskaintzea da. Euskara modu berritzailean sustatuz, teknologia berrien bidez. Beste helburu batzuk ere baditu, baina gure bai. Azke Fundazioaren helburua Euskara 21 ekimenean zehazten den 13. lehentasun ildoarekin bat dator. Hau da, euskararen garapenerako informazio eta komunikazio teknologiaz baliatzea, sarerako euskarazko edukiak sortu eta komunikaziorako sare virtualez era egokian baliatuz. Euskararen normalkuntza eta erabilera aukeren mesedetan. Normalkuntza eta bizi berritzeari buruz hitz egingo dugu gaurko saioan. Euskara informazioaren eta komunikazioaren teknologiaz baliatu behar bada, eta hala uste dugu, hizkuntza guztiz garatua izatera iristeko, helburu hauek lortzeko bidean Azkue Fundazioak ekimen bereziak bultzatuko ditu eta bultzatu ditu, eta horiek aurrera eramateko ezinbestekoa da gaur ditugun parte hartzaileen bezalakoen laguntza eta partaidetza. Jordana, behar bada zuri eskatuko dizut lehenengo aurkezpena egiteko, eta hortik aurrera abiatuko dugu bai ingurua. Maitanek eta bion artean aurkezpenaren hasiera, ez? Maitane, barkatu orduan, zu ere aurkeztuko zaitut. Maitane Jungitu doktorea, Maitane Jungitu dronda, barkatu, EHUko irakaslea izan da artearen historia eta musika sailean, eta ikerlaria ikusentzunezko komunikazio eta publizitate sailean. Gaur egun gainera, lortu duzu bideojokak eta euskara uztartzea, Gain Berauntzia elkarteko kide eta langile bezala, eta ikerketa lanetan ere jarraitzen duzu. Itziarrekin badakit badaukazuela proiektu bat eskuartean. Maitaneren ikerketa objetua euskal animaziozko zinemarekin, zinemaren garapen historikoarekin lotuta egon da, eta bere doktoretza tesiak Jon Babera-Sategi zuzendariaren lanetan sakondu zuen. Filmen analizia narratibo, formal, estetiko eta tematikoa burutuz. Hainbat ikerketa egonaldi egin ditu, Renoko Unibertsitatean, Stirlingeko Unibertsitatean, eta nazioarteko hainbat kongresutan parte hartu du. Eta bere ikerketak aldizkari akademikoetan argitaratu ditu. Eta orain bai, nire zuenean, hasi dizuen. Eskerrik asko. Ezer baino lehen, eskerrak eman nahi dizkiogu Deustuko Unibertsitateari gonbidapen hau luzatzeagatik. Eta gaurko egunean jardunalditxo hau hasiko dugu pixkat jokoteknia ekitaldiari buruz hitz egiten. Jokoteknia Azkue Fundazioak eta Gain Berauntzia elkarteak batera antolatutako hitzaldi sorta bat da, eta aurten 5. edizioa ospatuko dugu, orain zehaztasun gehiago emango ditugu, eta hasiko gara Jordana eta biok 5 urteko ibilbideari begirada bat ematen. Beraz, guazen honekin hastera.
Bueno, Xabierrik eta Maitanek zerbait kontatu dute Azkue Fundazioaren inguruan, eta labur esateko gure helburua da euskera, hizkuntza bezala, ingurune digitala, oda gaur egun hitz bi horiekin barru sartu nahi da, lehen teknologiaren, informazioan teknologia esaten genuena, horretan euskararen presentzia eta euskararen erabilera sustatzea. Horretarako gu lankidetzaz baliatzen gara eta beti bilatzen dugu horretan eragiten ari diren beste eragileak nortzuk diren eta elkarlanean aritzeko proposamenak lantzen ditugu. Zeharka bat ere komentatuko dut, Azkue Fundazioak Euskararen Etxea ere kudeatzen duela. Guk ere izaera hibridoa dugula, orduan ingurune digitala da gure esparru naturala, baina agian batzuk ezagutuko duzu, San Inazio auzoan dagoelako Euskararen Etxea, Euskararen Etxea ere kudeatzen dugu. Eta bertan badaukagu euskararen alde edo euskara sustatzen duten eragile eta entitateentzako espazioa daukagu. Eta sarritan baliatzen gara espazio horretaz, adibidez jokoteknia bezalako egitasmo bat aurrera eramateko. Espazioa dago ekintza ezberdinak antolatzeko eta baita lan egiteko. Coworking gune bat daukagu eta bertan gaur egun 9 entitate egiten dutela. Eta baita erakusketa, euskarari buruzko erakusketa iraunkor bat daukagu, une honetan berritzen ari garena. Labur horixe izango litzateke Azkue Fundazioak egiten duena. Muinean da euskararen sustapena, baina bereziki ingurune digital horretan. Pixkat azalduko dizuet Gamerauntzi elkarteak zer egiten duen. Gamerauntzi elkartean 2014 urtean sortu zen bideojoko zale batzuen erreakzio bezala. Momentu horretan konturatu ziren euskarazko bideojokoak ez zeudela eta ez hori bakarrik baizik eta ere bideojokoi buruzko edukiak euskaraz ez zeudela. Orduan pixkanaka antolatzen joan ziren eta 2016 urtean elkarte irabazi asmorik gabeko elkarte bezala bat egin zuten. Izena eman zuten eta gaur egun ofizialki elkarte bat da. Helburu nagusia bideojokoak eta euskara uztartzea da. Eta aldi berean komunitate bat sortu euskaraz aritzen diren bideojokalariak elkartzeko. Eta batez ere espazioak sortzea, adibidez Discord aplikazioaren bitartez, edota ere Telegram talde bat daukagu 100 pertsona baino gehiago biltzen direnak, webgunea, sare sozialak, eta helburu hau lortzeko jarduerak burutzen ditugu mota askotakoak. Adibidez gaur bertan hemen gaude, hitzaldi gisa gure jarduera burutzen, baina ere bestelako ekintzak burutzen ditugu, adibidez tailerrak aurrekin edo esain aurrekin, bideojoko txapelketak dena euskaraz, bideojokoak euskaratzen ditugu, eta industria eta ere industriari buruzko gogoetak egiten ditugu, aztertzen dugu zer ari den euskaraz sortzen, eta agian interesgarriena da gure webgunean daukagun euskarazko bideojokoen zerrenda. Bertan sartu eta ikusi dezakezu ze bideojoko eta ze plataforman dauden euskaraz jokatu daitezken bideojokoak. Eta grafikotxo horretan, irudien bitartez, islatu nahi izan dugu zeintzuk diren gaur egun kontuan hartu behar ditugun gizarte atalak edo euskara bideojokoen arloan sustatzeko. Azteko euskara, noski, gure helburu nagusia dena, baina ere industria delako azken finean produktu horiek sortzen dituena. Aldi berean ere, bideojokoak kultura direla adierazten dugu, gero uste dut mai inguruan pixkatoni buruz arituko garela. Gaztediaren presentzia oso garrantzitsua da, izan ere estatistikek adierazten digute gaztetxoenak direnak bideojokoetan gehiago aritzen direnak, eta gero adina gora egina hala, kontsumoa jeisten dela,
Bestaldetik hezkuntza ere daukagu, zergatik bideojokoak estereotipo batzuei lotuta daudelako eta konprobatuta dago bideojokoek ere alderdi positiboak dituztela eta hainbat balio lantzeko erabilgarriak direnak, adibidez empatia, komunikazioa, pazientzia. Eta bukatzeko kirola. Uste dugu jadanik bideojokoak kirolen alderdian oso esanguratsuak direla, eta guk gutxienez gure lanketa egiten dugu txapelketak euskaraz ere eskainiz. Bueno, eta... Momentu baten, 2018ko martxora egingo dugu salto, eta hor jarriko dugu jokotekniaren abia puntua edo hasiera. Maitanek aitatu dago, ez, gazteriaren aldagaia. Imaginatuko duzuen bezala, ingurune digitala, gure helmuga izan da, horretan gazteen eta gaztetxoen garrantzia guretzat berebizikoa izatea. Orduan, une horretan, 2018an, uztartu ziren alde batetik ingurune digitalen euskara sustatzeko ideia bat, ekimen bat, edo horretan zebilen elkarte bat, eta bestetik ere gure jomuga zen pertsonak talde horrentzako produktua zena, bideojokoa. Eta guretzat oso naturala izan zen, gamerantziarekin hitzarmen bat sinatzea, lehenengo topaketa edo jardunaldi hori antolatzeko. Maitanek esan duen bezala, jardunaldiaren helburua ez da bakarrik bideojokoak jokoaren ikuspegitik aztertzea, ez hor badaude garatzaileak, hor badaude zaleak, hor badaude ikasketa zentroak, baina hori izan zen elkarlanerako aurkitu genuen amankomuneko zorua, ez? Euskararen sustapena eta gazteengan eragitea. Eta horrela sortu zen ideia, jardunaldi formatua ematea pentsatu zen, bazeuden aurrekari batzuk, ez? Batez ere Bizkaian alde batetik bazegoen Fan and Sirius, baita ere Euskal Encounterra, orduan, bagenekien askozaz ere tamainu eta irismen txikiagoa izango zuela, baina saiatzeko ahalegina egin behar zela oso argi ikusten genuen. Azkenean fundazioaren lana katalizadori izatea da, edo sustatzaile izatea da, ez? Badaude eragile eta aditu asko gure inguruan, eta guk egin dezakeguna da espazio bat sortu, baliabide batzuk eskura jarri, topaketa hori eman dadin. Eta hori izan zen ideia hori gorpuzteko bidea. Fundazioak baliabidea jarri, gamerantziak ezagutza eta kontaktuak, batez ere kontaktuak jarri, eta lehenengo topaketa bat sortu. Eta gure buruei eman genien baimena, naiz eta arrakasta bermatuta ez egon, saiakera egitera. Hori izan zen ikuste dut klabea esatea. Gu ahaleginduko gara. Eta gainera, gure izan gaitezen eskuzabal eta lehenengo urteko emaitza bata edo beste izan da, errepikatuko dugu. Esan duzunari gainera, nik zerbait gehiago gaineratu nahi dut, eta da, aipatu dituzun ekitaldietan, bai oso entzutetsuak dira, Euskal Encounter, Fan and Sirius, baina euskararen ikuspuntutik ez dute lanketarik egiten. Eta jokotekniaren ekarpen handiena da, euskaraz antolatzen dugula. Noizbait izan ditugu atzerriko hizlariak, beraien hizkuntzetan egin dituztenak ekarpenak, baina beti ere euskarazko bukaerako edukia eskainiz, bai adibidez aldibereko itzulpenaren bitartez edo azpitituluen bitartez. Eta hori uste dut oso garrantzitsua dela. Eta hortxe dago gakoa, zer nahi duzu, oso arrakastatsua izan, oso
arrakastatsua izan nahi baduzu, seguruenik ez genuke ez euskaraz ez gazteleraz egingo, eta egingo genuke ingeleraz. Gero Itziarrek seguruenik aipatuko du bideojokoen garapenari hizkuntzak, ze hizkuntzatan garatzen diren bideojokoek, badakigulako gutxi gora beraz zeinetan lantzen diren bai Euskal Herrian eta bai Espainia mailan. Guazen aurrera. Hemen ikusten duzuen jokoteknian landu diren gai nagusiak, eta asko eta oso desberdinak dira. Hor jarri dugu, Euskal Bideojokoen historia, zer ere ekoiztu den Euskal Herrian eta Euskaraz. Ere feminismoaren ikuspuntutik ekarpen bat ere izan dugu. Ekoizpena, ze bideojoko ditugu, nor ari da garatzen, garatzaile batzuk izan ditugu. Diseinuari buruzkoak, ere animazioa. Animazioa da bideojokoaren zati bat. Behar bada ez dago, guazen ez dira, programazioari hain lotuta edo historio diseinuari, baina esanguratsua da eta aipatu behar dugu Euskal Herritik diseinatzaile asko atera direla eta enpresa oso handietan ari direla lan egiten. Esan bezala, historiari lotutare industria datuak, industriaren datuak, zenbat ekoizten den, zer moduko bideojokak ekoizten dituzten, itzulpen gintza eta lokalizazioa, hemen daukagu aditua, baina bi gogoratzen dut Itziarren urtean bi itzaldi izan genituen gai hau landuz, aurretik beste itzaldi bat izan genuen Japoniatik zuzenean, Pokemon frankizian lan egin zuen Euskaldun batekin, eta gero ere kontserbazioari buruz aritu gara noizean behin, batez ere Txus Ordorika bilbotargaren itzaldiekin, eta nik uste dut gainera kontserbazioa gero eta garrantzitsuagoa izango den gai bat dela, batez ere, guazen esatera, formatu analogikotik edo CD-ROMean oinarritutako jokoak alderatzen ari garelako online erosketen inguruan, eta galdera asko ari dira sortzen azken aldian, adibidez, pasaden astean edo orain dela bi aste barru Google Stadia itxiko dutela esan zuten, eta, klaro, zer gertatzen da bideojoko horiek online erosi dituen jendearekin? Zer gertatzen da beraiek jarri duten diruarekin? Horrelako galderak azken aldian agertzen ari dira, eta ere, batez ere, zerbitzarietan oinarritzen diren jokoei lotuta. Parkatu, eske oso interesantea da, zer erosten duzu, ezta? Ze ohituta geunden modelo batean, erosten zenuen diska bat, edo liburu bat, edo bideojoko bat, fisikoan, eta zurea zen. Esteiriarekin adibidez, nik banituen 3 joko, nik uste nuen nireak zirela, eta ez dira. Eta gogoeta hori, kasu honetan bideojokoen arlotik egin dugu, baina ere zinemari, telesailei aplikatua aldiogu. Ere orain dela gutxi irakurri nuen nola plataforma handiak eukera ematen dizute harpidetza bat ordaintzeko edo filmak erosteko, alokatzeko eta kasu batzuetan erosteko. Zer gertatzen da plataforma horrek eduki horren gaineko eskubideak galtzen dituenean? Zuk ezingo duzu erosi duzun film edo telesail hori ikusi. Orduan, kontserbazioarenan ikuste dut gai oso interesgarria dela eta saiatu beharko ginatekela ere hemendik aurrera ere pixkat gehiago lantzen edo ikuspuntu pixkat gaurkotuago bat ekartzen. Eta hemen dira gai nagusiak. Eta jarraituko du nik? Bai. Eta gainera, 2021an, hau da, aurreko urtean, jokotekniako edizio berezi bat egin genuen bideojokoak eta hizkuntza gutxituei buruzkoak. Aipatu dut jadanik lokalizazioari, itzulpengintzari buruzko 3 hitzaldi izan genituela aurreko urteetan, baina kasu honetan nahi izan genuen kasu konkretuak aztertzea komunitate desberdinetan. Eta hor daukazu zerrenda, izan genituen euskararen ordezkariak, katalanarenak, galiziera, galesa, bretoiera eta irlandera. Eta argi geratu zitzaiguna da, zaleek egindako lana oso garrantzitsua dela, hizkuntza gutxituak bideojokoen arloan sustatzeko. Itzulpenei lokalizazioei dagokionez,
Itziarrek ondo dakien bezala, zaleek egiten dituzten itzulpenak, lokalizazioak, garrantzitsuak dira. Eta ikusi dugu gamer hauntziaren kasuan bezala, elkarte gisa existitzen garenak, beste komunitateetan ere antzeko realitateak aurkitu ditugu. Katalunian esate baterako, galesaren kasuan gure gonbidatuak azaldu zigu nola aizi talde baten baitan ez dute soilik erakusten bideo-jokoak galeseraz daudenak, baizik eta beraiek ere lan egiten ari zirela bideo-joko txiki gutxi batzuk beraien hizkuntzara eramateko. Eta gainera, ikusi genuena da, badaudela, nola esan dezaket, prozedura batzuk guk ere egiten ditugunak. Kasu batzutan dela, gure inguruko garatzaileak identifikatu, beraien gana joan, eta esan begira, eskainiko dizut gure hizkuntzan lokalizazioa egitea, zale gisa. Eta, guk egiten dugun euskararekin, galesarekin beraiek ere egiten zuten. Eta bretoiera eta irlanderaren kasuan, antzeko egoerak azaldu zizkiguten. Bai, 2021, 2020 eta 2018ko jokotekniak emanaldiak YouTubeen dituzue, ikusi nahi bat dituzue, eta orain ere beste proiektutxo bat azalduko dizuegu. Bai, Maitanek esan duen bezala, urtez urte jokoteknia edizio berriak antolatzen joan gara, pandemia tarteko ere bai, baina iritsi zen momentu bat non erabaki genuen edo mahai gainean agertu zitzaigun erronka izan zen jardunaldi horietan edo topaketa horietan hitz egiten eta kontatzen zen guztia nola transmititu, ez? Azkenean badago beste behar bat eta non hori eta leku hobea esateko unibertsitatea baino ikerketa falta da, edo ikerketa beharra dago. Aurrera jarraitu ahal izateko ikertu beharko da, ez? Eta jokoteknia espazio ezin hobea bilakatu da gai hauei buruz euskaraz hitz egiteko. Orduan, ideia argi ikusita hau da, etorkizuneko ikerketa laguntzeko beharrezkoa da hemen hitz egin dana jasotzea, eta liburu bat edo edizio bat egitea erabaki genuen. Maitanek esan duen bezala jokoteknia deitzen da, jardunaldiaren izen berbera dauka, eta hemen lehenengo publikazio honetan, lehenengo 3 edizioen ekarpen guztiak jaso dira. Gero egin duguna izan da, kontutan izan da, foru fundazio bat garela eta irabazi asmo bakoa garela, Bizkaiko liburutegi guztietara ale bat bidali da, eta ez hori bakarrik, gero beste leku esanguratzu eta kolaboratzaile diren batzuei ere eman zaie, eta gure helburua bide horretan aurrera jarraitzea izango litzateke. Oso konstiente garelako, saio hauetan konpartitzen diren ezagutzak nolabait grabatuta dela papelean, dela online edo PDF formatuan edo bideo formatuan, Maitanek esan duen bezala, grabatu behar direla zuen edo gizartearen esku jartzeko. Eta esan behar dut oso liburu interesantea dela. Jordanak esan duen moduan, Bizkaiako liburutegi publiko guztietan dago liburuaren ale bat, baina horretaz gain, pantailan daukazuen helbide horretan doainik PDF-a eskuratu dezakezue. Eta merezi du. Gaietan interesa baduzue, bertan aurkituko dituzue hitzaldiak, testu bihurtuta, kasu batzuetan ere referentzia bibliografikoak gehitu ditugu, eta gauza oso interesgarriak daude nahi duenak kontsultatu ahal izateko. Gainera, kasu batzuetan, jokotekniaren baitan datu oso esklusiboak aurkeztu dira. Adibidez, Eusko Jaurlaritzaren kultur behatokiaren hitzaldian, datu batzuk eskaini ziren, beraien estatistiketan ez dituztenak erakutsi inoiz.
Orduan, industriaren ezagutza izateko, testu hau edo hitzaldi hau oso beharrezkoa da. Eta guk adibidez gerora egin ditugun ikerketetan ere, aipatu egin dugu bai alde batetik Jaurlaritzak egiten dituen estatistika publikoak eta bestetik jokoteknian aurkeztutako informazioa. Eta hor 2023 jartzen du, baina 2022 esan beharko ditzateke. Bai, ja ari gara aurrera begira. Hor 2022ko edizioan, ia prestatzen ari gara, azaroaren 12an izango da, eta gonbidatuta zaudete etortzera. Eta kasu honetan, 2021an, euskuntza gutxituei buruz aritu ginen zehazki, eta nazioarteko ikuspuntu bat landu genuen, kasu honetan berriro etorri nahi izan dugu ikustera zer ari den garatzaileak, ikerlariek egiten Euskal Herrian. Horregatik, lau gai horiek landuko ditugu. Alde batetik Euskal Herriko liburutegi baten kasua aztertuko dugu, beraiek bideojokoekiko begirunea daukatelako. Gero Euskal Industriaren adibide bat izango dugu, garatzaile bat izango dugu hitzaldi bat ematen. Bestalde, Game Jamak, ez dakit ezagutzen duzuen kontzeptu hori, Game Jam bat da bilera bat, zeinetan bideojoko garatzaileak biltzen dira, eta egun batean, asteburu batean, bideojoko bat garatzeko ahalegina egiten dute. Eta bestalde, bideojoko musika diseinatzaile bat izango dugu. Horretaz gain, hori goizean izango da, eta ohikoa denez izango dugu Arrobia ikastola, Tartanga eta Digipeneko ikasleen mahai ingurua, ezagutzeko ze asmo dituzten, nola ikusten duten beraien ikasle ikuspuntutik industria, zer espero duten, eta arratsaldean ekitaldi berezi bat izango dugu, berria dena. Jokoteknian ez dugu inoiz eskaini eta aurten 5. edizioa denez, zerbait gehiago eskaini nahi izan dugu, eta hau izango da euskarazko jokoen erakusketa eta garatzaileen aurkezpenak. Hainbat garatzaile gonbidatuko ditugu, hitzaldiak aparte, eta beraien jokoen erakusketa praktiko bat egingo dugu. Beraien jokoetan arituko gara, beraien azalpenak entzuten ditugun bitartean, eta aldi berean hainbat ordenagailu eta bideokontsola eskainiko ditugu euskarazko jokoak probatzeko eta ezagutzeko. Beraz, kuriositatea badaukazue etorri eta probatu. Maitane, barkatu, nun izango da? Bai. Aurten Arrobia ikastolan antolatuko dugu, hemen Bilbon. Azken 2 urtetan Azkue Fundazioaren Euskararen etxean antolatu egin da, baina aurten, obrak egiten ari direnez, lanketa egiten ari direnez. Bai, batetik obretan gaude eta ezin ditugu bermatu baldintzak, eta bestetik arratsaldeko ekitaldia behar zuen azpiegitura teknologiko potenteago bat, eta orduan Arrobia ikastola eskaini izan beraien egoitzan Bilbi inguruan da, edo Miribilla inguruan bertan egiteko. Bai, aurten Arrobia antolatzaile gisa gehitu dugu, Azkue Fundazioa eta Game Erauntzari batera, azpiegitura horretan lagunduko duelako eta baita ere edukien aldetik. Esan bezala, mahai inguruan beraien ikasle bat izango dugu, eta horretaz gain beraien irakasle batek hitzaldi bat ematea espero dugu. Eta horretaz gain, aurten eskertu behar dugu bide lagun berri ditugula, eta bata da Espri, enpresa digitala, arratsaldeko ekitaldia antolatzeko laguntza eman diguna, eta bestetik Euskal Telebista, eta uste dugu garrantzitsua dela ere, telebista publikoaren implikazioa lortu izana, zuzenean interneten bitartez zabaltzeko gure edukiak. Zeren pena bat da, Bilbora etorri ezin den jendea, ezin jarraitzea. Nik uste dut gaur egun beharrezkoa dela bai aurrez aurre edukiak eskaintzea, eta bai internet bitartez orain
ikusten ari, imaginatzen dut norbait egongo dela ikusten, kaixo guztioi. Bai, gorantziak YouTube bidez jarraitzen ari denari. Eta hori da 2022ko asmoa. Azaroaren 7an aurkeztuko ditugu zehatz-mehatz eduki guztiak eta urtero bezala ilusio handiz ari gara lantzen eta gainbeheraontziarentzat urteko ekitaldi nagusienetakoa da. Eta pozik eta eskertuta beti bezala Azkue Fundazioari laguntza hau emateagatik. Eta, beno, hau da landu duguna pixkat jokotekniaren inguruan, agian bukaerako gogoeta bat egin dezakegu eta adibidez nik gehitu nahiko nuke bideojokoen arloan euskaraz dagoen eduki gutxienetarikoa dela eta horrek jadanik erreferente bat bihurtu beharko lukela ekitaldi hau eta gainera 5. urtea, aurten izango da 5. urtea izatearen garrantzia esanguratsua dela. Ekitaldi batek Jordanak aizkotan aipatu digu 5. urtera iristen denean hori muga bat dela esateko hau proiektu ona da eta aurrera jarraitzeko. Eta zerbait gaineratu nahi duzue? Gauza bera, eskertzea gainbeherantziari orain dela 5 urte erronka hori botatzea edo ideia hori proposatzea, ausartzea esatera, hitz egin dezagun bideojokoen inguruan euskera hutsez eta egin dezagun aproba, uste dut ausarta izan zela ideia, baita aipatu duzuna, bertan errotuta dauden ikastetxeei aukera ere ematea, ikasleen ahotsak entzuteko, eta fundazio bezala guretzat zuen, esan duzu, zuen urteko jardunaren ekitaldi garrantzitsuenetarikoa izan daitekela, gure kasuan gauza bera da. Hau da, guretzako jokotenia bai da Azkue Fundazioaren urteko plangintzan zita garrantzitsuenetarikoa. Eta ikusten dugu, pixkanaka albo proiektuak sortzen ari den ideia dela, eta bai uste dugu elikatzen jarraitu behar dugula. Bai, eskerrik asko bioi, zuen aurkezpena, nik uste dut oso garbia azaldu dituzuela. Behar badanik galdera bat, gero izango dugu gaztia galdera gehiago egiteko, baina azkenen galdera bat, 5 urteko harremanaren ostean pozik zaudete elkarrekin, lan egiteko gogaz jarraitzen duzue, kokoteraino. Nola esango du ezetz? Bai, noski baietz. Gainbeheraontziak edukiak batez ere eskaintzen ditu eta hitzaldien antolaketaren zati garrantzitsu bat, baina ezinbestekoa da guretzat Azkue Fundazioak ematen digun laguntza azpiegitura aldetik. Guk, hasieran komentatu dudan bezala, irabazi asmorik gabeko elkarte bat gara eta horrek esan nahi du gure baliabideak oso mugatutak daudela. Azkue Fundazioaren kasuan, hainbat instituzio publikoren eta unibertsitateen babespean jaiotako ekimena izanik, baliabide gehiago dituzte eta elkar eman hori oso esanguratsua da. Eta hainbat proiektuetarako ezinbestekoa. Beraz, eskerrik asko dira. Gu pozik, alde batetik, erronkaz beteriko edo amaiera bako proiektu bat dalako, etengabe hasten doana eta esandakoa, ideia batetik beste bat eta beste bat eta beste bat, eta hainditzen doan proiektua da, zentzua dauka, hori ere garrantzitsua da, eta azkenan gu ere baliabide ekonomikoak baditugu, baina gure helburua ere irabazi asmobakoa da, edo gizartearentzako lanean ari gara eta konbentzituta gaude egiten duguna gizartean eragin ona duenaz eta aurrera jarraitzeko prest. Eskerrik asko bioi. Itziar, alde batean utzi zaitugu, baina ez zaude ahaztuta. Gaurko mailinguru honetara ekarri genuen beste enfokea, zuri eskatuko dizuguna da, lokalizazioarena, itzulpen gintzarena. Erratutaz banago aurreko ostiralean, defendatu zenuen zure doktorego tesia, zorionak.
Itziar Zorrakin doktorea, Euskal Herriko Unibertsitateko itzulpengintza eta interpretazio gradu amaitu ondoren, teknologia berrien itzulpengintzan espezializatu zen, Universidade Internacional Menendez Pelaioko master baten bidez. Honen ostean, itzulpen proiektu kudeatzaile bezala zen lanean LinguaVoxen, non 1500 hizkuntza kombinazioekin lan egiten duten. 1500. Azken 8 urteetan mota guztietako proiektuak kudeatu ditu. Eskuliburu teknikoen eta testu juridikoen itzulpenak, iragarkita dokumentalen azpitituluak, interpretazioak, bitartean, bideojokoen lokalizazioari buruz ikertzen jarraitu du, bere doktoretza tesia burutuz, eta burutostean ere bai. Bere ikerkuntzaren emaitzak zenbait jardunalditan aurkeztu dira, eta laster 3 aldizkaritan eta liburu kapitulo batean agertuko dira. Doktoregoari esker, bideojokoen munduaren konplexutasuna ikusi du, eta inoiz baino gehiago garatzaileak eta itzultzaileak bateratzen lagundu nahi du, guztiok bideojokoekin gozatu dezagun. Itziar, zergatik da importantea bideojokoen lokalizazioa? Hori da pregunta motza, galdera motza edo luzea. Vale, ondo entzuten da, ezta? Vale, egunon, lehenik eta behin eskerrik asko, Xabier Landebidea doktoreari eta Deustuko Unibertsitateari, ni gonbidatzeagatik. Gaur egun berezia da niretzat, esan bezala pasaden ostiralean doktoratu nintzelako, eta doktore bezala aurkezten nauten lehenengo aldia delako, beraz posik nago hemen egoteagatik, eskerrik asko. Eta, azken 5 urtetan nire tesian lan egiten egon naiz, eta gaur, itzulpen proiektu kudeatzaileaz lan egiteaz aparte, eta gaur nire tesiarekin lotutako kontzeptu eta ideia batzuk azalduko dizkizuet. Hasteko zer da lokalizazioa, eta zehatzago zer da bideojoko lokalizazioa. Beti hitz egiten dugu lokalizazioari buruz, baina batzuk ez dakite zer den. Orduan, bideojoko bat merkatu batean garatzen denean, demagun estatu batuetan, ezaugarri batzuekin garatzen da, besteak beste hizkuntza jakin batean. Eta bideojoko hori beste merkatu batean saldu ahal izateko, egokitzapen linguistikoak, kulturalak eta akaso grafikoak, legalak eta teknikoak ere egin behar dira. Aldaketa guzti hauei lokalizazioa deritzogu. Imaginatu dezakezuenez, itzulpena da, hau da, egokitzapen linguistikoa, da lokalizazioan egiten den aldaketarik garrantzitsuena, baina askotan ez da bakarra. Pantailan ikusten duzue, nola jokoen azala ere aldatu egiten den. Ezkerrean, Estatu Batuetan eta Europan erabili zen jakandazter jokoaren diseinua daukagu, eta eskuinean Japoniakoa. Estatu Batuetan eta Europan, Japonian baino diseinu ilun eta serioagoak erabiltzen dira. Mendebaldean akzioa eta etsaien aurkako borrokak gustatzen zaizkigu, eta Japonian aldiz, puzzleak eta plataformak gustuko dituzte. Hau diseinuetan nabaritzen da. Estatu Batuetako diseinuan, pertsonaia serioagoak eta helduagoak dauzkagu, eta Japoniakoan protagonista irribarretsu eta protagonista irribarretsuak eta kolore alaiak ditugu. Bideojokoen lokalizazioaren berezitasunak ulertzeko bi ezaugarri garrantzitsuenak hartu behar dira kontuan. Alde batetik produktu multimodalak direla eta bestetik entretenimendua dutela helburu. Adibide batekin ikusiko dugu. Ikusten duzuen irudia Uncharted 3tik aterata dago, eta hemen Drake protagonista kutsu batean aurrean dago eta ingelesez hurrengoa entzuten dugu. Well, well, well. Ingelesez entzuten dugun txistea bi komunikazio moduen bidez ailegatzen zaigu. Alde batetik irudiaren bidez putzu bat ikusten dugulako eta bestetik soinuaren bidez putzu bat aipatzen delako elkarrizketan. Esan dugunez, bideojokoen helburua entretenimendua da, eta beraz, originalean txiste bat agertzen baldin bada, itzulpenean ere txiste bat sartzen saiatu behar gara. Gaztelanazko bertsioa horrela konpondu zuten, mi gozo en un pozo. Esanaia ez da bera, aldatu egiten da, baina irudiarekiko erreferentzia mantendu egiten da. Nik dakidala, ez dago jokonen euskarazko bertsiorik, baina nahi baduzue, pentsatu alduzue nola euskaratuko zenuken txiste hau, eta gero amaieran komentatuko dugu, ze ideiak dauzkazuen. Hemen beste bi adibide dauzkagu, hauek euskara lokalizatutako jokoak dira,
jatorriz ingelesez zeuden eta ingelesezko hiztegiak erabiltzen zituzten. Lokalizatzerakoan, itzultzaileak hitzak itzuli alditu, ezabatu, sartu, sakatu eta abar, baina gero ingeniari batek kodea aldatu behar du, eta hori ikusten dugu lokalizazioa ez dela bakarrik itzulpena, baizik eta prozesu handiago bat. Hau da nire tesiaren izenburua, nire tesia gaztelania zegoen, baina hau da euskaratutako titulua. Gaztelaniara lokalizatutako bideojokoen ikerketa deskribatzailea, prozesua, produktua eta harreraren arteko lotura. Tesiaren helburu nagusia, garatzaileek garapen prozesuan hartzen dituzten erabakiek jokalarien iritzian eragiten duten edo ez egiaztatzea da. Horretarako, ikerketa 4 fasetan banandu dugu. Lehenengo fasean, estimen, ezagutzen duzu Steam webgunea, estimen oinarritutako katalogo bat sortu dugu. Eta katalogo honetan, 2006 eta 2016 urteen artean argitaratutako eta estimen gaztelaniaz eskuragarri dauden 3.153 jokoak bildu ditugu. Gero, lagin probabilistiko bat burutu dugu, katalogoko jokoen garatzaileen artean. Ez da izonetan sartuko, baina ideia nagusia da garatzaileen zorizko multzo txiki bati inkesta bidaliz, gero emaitzak orokortu ahal izatea. 172 erantzun izan ditugu, eta garatzaileek baieztatu dute besteak beste joko gehienak ingelesez garatzen direla, eta batzuetan testuak itzulpenak orrazten direla, baina beste batzuetan ez. Itzultzaileen artean, 4 itzultzaileen mota nagusi aurkitu ditzakegu, lehenik itzultzaile edo agentzia profesionala, bigarrenik sale bat edo sale talde bat, crowdsourcing ere deitzen dena, hirugarrenik garatzaileen arteko pertsona bat, itzultzailearen lana ere egiten duena, eta laugarrenik itzulpen automatikoa. Azken hau, itzulpen automatikoa jokoen 100%, baino ezen erabiltzen 2016 arte, eta bakarrik oso testu gutxi zuten jokoetan, baina izan daiteke orain itzultzaile neuronalekin gauzak aldatu izatea. Jasotako informazioarekin 10 jokoko korpus bat aukeratu dugu, eta joko hauek analizatu ditugu. Analiziari esker ikusi dugu sale batek itzulitako jokoak profesionalek itzulitakoak baino akats eta edo ezbaliokidetasun gehiago dituztela. Ezbaliokidetasun hitzarekin esan nahi dudana da aldaketa bat egin dela eta printzipioz, ez dakigula zergatik ez dugu aldaketa hori egiteko arrazoirik ikusten eta printzipioz ez duela jokoa hobetzen, baizik eta askotan justu kontrakoa, baina ez diogu akats bat beti deitu behar. Beste alde batetik, jokoa orrazten denean ikusi dugu ere akats edo ezbaliokidetasun gutxiago daudela, beraz, orrazketak eragina dauka, baina batez ere eragin gehien daukanak da itzultzaile mota. Profesionalek lan egiten dutenean, zaleek baino akats edo ezbaliokidetasun gutxiago aurkitzen ditugu. Eta amaitzeko, 4. fasean, beste inkesta bat mandandu dugu, oraingo honetan zaleen artean. Kasu honetan, 569 erantzun jaso ditugu, eta jokalariek baieztatu dute besteak beste, orokorrean bikoiztutako jokoak nahiago dituztela, azpititulatutakoak baino. Bestalde, jokalariei jokoen jatorrizko hizkuntza zein den ezagutzea gustatuko litzaieke. Aurreko faseekin lotuta, 2 bideo erakutsi dizkiegu. Bata profesional batek itzulita eta bestea sale batek itzulita. Jokalariek ere ikusi dute, salearen itzulpenean, profesionalaren itzulpenean, baino akats gehiago daudela. Eta zertarako egin dugu hau guztia? Hasteko informazioa izateko. Informazioa ez badaukagu, ezin ditugu proposamenak edo hobekuntzak planteatu. Eta gero, informazio hau garatzaileei berriro eramateko. Ikusi dugu esaterako jokalariek nahi dutela jakin zein hizkuntzatan garatu diren jokoak, orduan hau implementatzeko oso gauza erraza da, eta ikerketari esker planteatu alden ideia bat da. Tesiarekin amaitu eta beste gauza batzuk komentatu ditugu.
Azken 2 hamarkadetan, gero eta gehiago ikertu da bideojokoen lokalizazioari buruz. Labur-labur ikusiko dugu zer ikertu den, zer egin alden eta ze arazo dauden. Pantailan ikusten duzuenez, lokalizazioari lotutako gai asko daude. Batzuk komentatuko ditugu. Hizkuntza minorizatuak esaterako diapositibaren goialdean dauden arren, bideojokoen arloan oraindik ez dira gehiegi ikertu. Honi buruz ziurazki, mahai inguruan gero hitz egingo dugu. Gero, transmedia narrazioa, euskarri desberdinetan errepikatzen den narratiba daukagu. Esaterako, eraustenen jaunaren historioa, liburuetan, filmetan eta bideojokoetan aurkitu dezakagu. Euskarri bakoitzak bere ezaugarriak eta erronkak izango ditu, baina historioa itzultzerakoan gainerako euskarrietan egin den lokalizazioa kontuan hartu behar da, esaterako izen propioak beti berdin itzultzeko. Bideojokoen irisgarritasuna ere gero eta gehiago ikertzen eta bultzatzen den kontzeptu bat da. Ondo ikusten ez dutenentzat esaterako azpitituluak izatea eta hauen tamaina aukeratu ahal izatea oso baliagarria izaten da. Eta ondo entzuten ez dutenentzat esaterako bikoizketa eta pantailan abizuak izatea. Esaterako jokoetan etsai bat edo arrisku bat agertzen denean normalean musika aldatu egiten da eta ondo entzuten ez dutenentzat agian pantailan abizu bat jartzea oso lagungarria da. Irisgarritasuna oso ondo aplikatzen duen joko bat The Last of Us 2 daukagu. Beste gai bat, ROM-jakina daukagu. ROM-jakina joko original batean irudi binarioa aldatzeko prozesua da. Hau batez ere retro jokoetan eta kontserbazioarekin lotuta erabiltzen da. Eta bigarren zutabean, transkreazioa daukagu. Termino hau marketinean ere erabiltzen da. Transkreazioa helmuga kulturari oso egokituta dagoen lokalizazioa da. Izenak, elkarrizketak eta batzuetan grafikoak eta jokoen zaitasuna ere aldatu egiten da. Batzuetan transkreazioa eta lokalizazioaren arteko desberdintasunak ez daude oso argi eta ikerlariek ere, ikerlari batzuen arabera transkreazio terminoa ez da beharrezkoa, baina honi guztiari buruz ikertu egiten da eta hausnartu egiten da. Ia amaitzeko, indie jokoak dauzkagu, ingeleseko independent hitzetik datozenak, eta garatzaile batzuk zuzenean Sony edo Microsoft entzat lan egiten dute, eta haien jokoak zuzenean PlayStationen edo Xboxen argitaratzen dira, baina beste garatzaile batzuk haien kabuz lan egiten dute, eta gero editore bat bilatu behar dute haien jokoak argitaratzeko. Eta bi eredu hauen desberdintasunai ere ikertu daitezke. Amaitzeko, azken puntua, harrera jarri dudanean, jokalarien iritziari erreferentzia egin nahi diot. Jokalariak dira azken finean jokoak erosten dituztenek eta garatzaileen arrakasta markatuko dutenak. Beraz, jokalarien ikuspuntua ikertza ere oso baliagarria da. Pantailan dauzkagun gaiak dira nire ustez hemendik aurrera asko landuko diren adibide batzuk. Dakizuenez, itzulpen automatikoa gero eta hobeagoa da, batez ere itzultzaile automatiko neuronalak ailegatu zirenetik, eta euskaraz ere batzuetan lagungarriak izan daiteke, baina oraindik ez daude prest joko bat itzultzeko eta are gutxiago joko bat lokalizatzeko egin behar diren egokitzapen guztiekin. Baina itzultzaile automatikoen progresua aztertu behar da eta kontuan izan behar da oso azkar aldatzen delako. Irisgarritasuna eta honen barne azpitituluek gero eta garrantzia gehiago izango dutela esango nuke. Bideojokoen azpitituluetan normalean ez dago estandarrik ez lerro kopuruan, ez kolorean, ez tamainan eta ez da lerro jauziaren kokapenean. Esaterako normalean ezin dira hitz multzoak banandu eta baldin badaukagu etxe bat, ez duzu utzi behar lehenengo lerroan etxe eta gero bigarren lehenengoan bat hitza jarri. Normalean jarri behar da lerro berean, etxe bat, eta gero jarraitu. Filmetan normalean, zu gehiago badakizu zuzendu, baina uste dut gutxi gora bera 45 karaktere inguru daudela lerro bakoitzeko, euskarriaren arabera, eta bideojokoetan denetarik aurkitu dezakegu. Honi buruz gehiago ikertuko dela eta hobekuntzak egingo direla uste dut. Bestalde, bideojokoak aldi berean
zenbait hizkuntzetan saldu ahal izateko, normalean lokalizazio prozesua eta produkzio prozesua aldi berean egiten dira. Hau da, jokoa oraindik prest edo amaituta ez dagoenean, hasten dira itzulpenarekin. Eta horrek, gainera, itzultzaileek Excel fitxategietan lan egin ohi dute, eta hau guztiak esan nahi duena da, itzultzaileek askotan testu ingururik gabe lan egiten dutela, irudiak ikusi gabe eta jokoa jokatu gabe. Horretagatik, itzulpenak hobetzeko, itzultzaileei testu ingurua ematea baliagarria izango litzateke. Lokalizazioari buruz ikertzerakoan, 3 oztopo nagusi aurkitu ahal ditugu. Larriena agian, konfidentzialtasuna da. Enpresa handietan batez ere konfidentzialtasun hitzarmen zorrotzak dauzkate eta ezin dute jokoei buruzko informaziorik eman. Baina beste batzuetan, garatzaileek ez dute interesik eta beste batzuetan interes handia erakutsi dute. Esaterako Maitanei Jungitu doktoreak eta nik egiten ari garen ikerketa batean, kontaktatu ditugun garatzaileen 80% inguru erantzun digute, eta hori eskertzekoa da. Beste alde batetik, azpitituluetan gertatzen den bezala, generoen taxonomian ere ez dago adostasunik. Webgune bakoitzak bere genero taxonomia dauka, eta ikertzaileek ere iritzi desberdinak dauzkate. Horrela batzuetan kasual eta indie jokoak taxonomietan sartzen dira, eta beste batzuetan puzleak eta simulagailuak dauzkagu. Hau ez da larria, baina ikerkuntzan ere ez du laguntzen. Eta ja maituko dugu, ohar baikor batekin. Esan dezakegu bideojokoek hasten jarraitzen dutela, gero eta diru gehiago sortzen dute, gero eta joko gehiago daude, eta gero eta gehiago ikertzen da bideojokoei buruz. Gainera, bideojokoak gero eta hizkuntza gehiagotan argitaratzen dira. Duela 20 bat urte, bideojokoak ingelesez, japonieraz, frantseseraz, italieraz, alemanieraz eta gaztelanieraz, argitaratzen ziren, aipatu ditut 6 hauek direlako ingelesa, japoniera, normalean jatorrizko hizkuntzak, eta gero fix deitzen direnak, FIGS, frantsesa, italiera, gaztelania, espaniera, hori, ingelesez. Eta gaur egun bideojoko batzuk 14 edo 16 hizkuntzetan aurkitu ditzakegu. Orduan, ikusten dugu eskaintza handitzen joan dela, eta horregatik uste dut oraindik bideojokoei buruz luze hitz egingo dugula. Eta hori da dena, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Mai inguru bat antolatu nahi genuen eta mai gainean jarri dituzuen nire ustez pila bat gai interesgarri. Mesedez, moztu gaitzazue, nahi duzuen momentuan, altzatu eskua, egin galderak, mikrofono bat ekarri dugu, ez moztu, mesedez. Moztu gaitzazuegu, etzetezte moztu zuek. Aste harren behar bada eta hirurontzako galdera bat da eta heldu nahi diozuen lekutik. Itziarrek amaitu duzanez, bideojokoek gero eta garrantzia ekonomiko, kultural, simboliko, incluso pedagogiko handiagoa hartzen ari direla, aldatzen ari direla gauzak. Zer dira bideojokoak gaur egun? Zuek nola hartzen dituzue? Dira industria produktu bat, dira hizkuntzaren ikasketa eta hizkuntzaren praktikarako komunitate marko berri bat, kultur objektuak, baliabide didaktikoak, artea, multimodalitatea aipatu dugu, ezta? Animazioa daukate, programazioa daukate, itzulpengintza daukate. Zer arraio dira bideojokoak gaur egun? Galdera potentearekin hasiko dugu mai ingurua. Eta ni pertsonalki gustatzen zait esatea bideojokoak kultura objektuak direla. Nik komentatu duzun bezala zinemaren ikerketatik, zinemaren analizitik etortzen naiz, eta konkretuki euskal animazio zinematik, eta nik nire ikerketa burutu bitartean, eta zehazki Juan Baberazategi zuzendariarekin hitz egin ostean, berak beti esaten zuen guk gure istorioak kontatu behar ditugula. Zeren, eta hau adibidez, jokoteknian Carlos Coronadoren hitzaldian aipatzen da. Guk ezagunak badakigu nolakoa den New York, badakigu nolakoa den Los Angeles, badakigu nolakoa den Paris, baina ez ditugu istorioak
ez ditugu pelikulak, ez ditugu bideojokoak gure inguruan gertatzen direnak. Horrek esan nahi du, gure produktuak sortzerakoan guk ere gure istorioak sortu ditzakegula, bai zinemaren kasuan edo zehazki bideojokoen kasuan. Eta batzutan, ibilbide erraza da, gure istorioak eramatea mundu osoak ezagutzen dituen espazio horietara eta istorio horietara. Baina istorioak unibertsalak dira. Gizakiari lotutako istorioak, ez dakit, etengabeko borroka, maitasuna, guztiok ezagutzen ditugu, mundu guztian ezagunak diren istorioak dira. Eta kultur balioa da guk guretzat istorio bat kontatzea eta gu identifikatuak sentitzea. Eta bideojokoen kasuan hori egitea posible dela uste dut. Erraza, bueno, hemen ere sartu behar dugu beste ikuspuntu bat, eta da industriarena, finantziazioarena, eta proiektu horiek bideratzeko baliabideak dituzte hemen garatzaileek, hori ere hausnartu beharreko kontua da. Zinemaren kasuan beti kezka hori dago. Nola kontatuko ditugu gure istorioak ez bat ditugu baliabideak horretarako. Bapatean, eta hau adibide hau, orain dela urte batzuk entzun nuen hitzaldi batean, eta nik uste dut ez zutela burutu. Hauek ziren ikusentzunezko ekoizle batzuk, garatu nahi zutena telesai bat, Netflix edo olako plataforma bati saltzeko, eta nahi zutena zen euskal istorio bat kontatu, baina estatu batuetan girotutakoa. Gero ere, Fermin Muguruzak egin zuen Black is Beltza, ere ikuspuntu pixkan nazioartekoa emanez, bagian glokalizazioa da kontzeptua. Glokalizazioa da bidea. Guk gure istorioak, guk gure tokia, euskaldun bezala eta euskara aitzaki hartuta mundu mailako istorio batean kokatzea. Baina esan bezala, elementu asko daude kontuan hartzeko. Hemen sortu nahi badugu, industria sustatu behar da, gure hizkuntzari ere garrantzia eman behar zaio, garatzaileak babestu behar ditugu. Eta hori pixkat entretenimenduari bideratutako bideojokoen arloan, zeren hemen ekoizten den gehiena, ez dira entretenimenduzko bideojokoak, dira joko edo aplikazio didaktikoak, industriari lotutakoak, eta hori ere esanguratsua da. Berriro ere ez baditugu istorioak kontatzen edo kulturproduktu bezala bideojokoak lantzen, industria berak beste bide bat hartzen du kasu honetan dela, hori aplikazio guazen esatera praktikoagoak eta ez gozamena edo entretenimenduari lotutakoak. Itziar, Jordana, norbaitek esan dezake bideojokoak oso gauza garestia direla produzitzeko. Ez dakit, behar bada itzulpena izan daiteke zelan hartu dezakegu erdibideko lan bat, trantsiziorako lan bat, nola ikusten duzue? Sortu behar ditugu bideojokoak, itzuli behar ditugu, nun gaude? Sortu eta itzuli behar ditugu bideojokoak, hori segurun. Entzun dut, edo esaten da, lokalizazioa bideojoko baten diruaren 60% izatera ailegatu daitekeela. Ez da beti horrela, baina izan alda. Beste batzuetan, lehenengo galderarekin lotutan, bideojokoak ere artea dira, eta batzuetan hitzik gabe garatzen dira, eta ez dira itzuli behar beste merkatu batean saltzeko. Orduan, oso askotariko kasuak daude, eta kasu batzuetan roleko esaterako istorioetan hizkuntza oso garrantzitsua da, eta hemen itzulpena asko zaindu behar da, baina beste batzuetan jarri ditugun, ez dakit adibideetan, Berbazerka eta Wordley jokoetan hiztegiak euskarazkoak dira, baina hitzak berez gutxi daude, sakatu, atzera, eta ez dakiz gehiago. Orduan, batzuetan lokalizazioa edo itzulpena oso merkea da, hitz gutxi daudelako, eta beste batzuetan oso garestia da, baina hitz asko daudelako. Horregatik egiten dira batzuetan bikoizketak, eta beste batzuetan bakarrik azpitituluak. Normalean uste dut, okerez banago, azpitituluak aurrekontuaren 15% edo izan aldirela, eta 80% izan aldela bikoizketa. Orduan, bikoizketa askoz garestiagoa da, eta horregazagatik ez dira guztiak bikoizten. Nik agian galdera biak uztartuta,
bai uste dut, agian, bideojokoak burura tortzen zaizkigunean, Maitanek esan duen bezala, aisialdira lotutako produktu horietaz ari garela. Niretzat dude barik kultura produktuak dira, egun eskuartean ditugun beste hainbat kultura produktu bezala, ez dala liburuak direla, edo ikus-entzunezkoak, dala sinema, dala telesaiak, dala edo artea dala, baina alde batetik kultura produktua da eta kultura etiketa jartzen diogunean, maila gorenean gaudela edo imaginatzen dugu edo kokatzen gara, baina oso konstiente izan behar gara edozein produktu kultural egiteko atzean industria bat dagoela. Orduan, batak ez dau bestea kentzen, ez? Eta badakigu edo, euskalgintzatik etorrita ikerketak ere egin dira, ez? Ze pixu dauka euskalgintzari lotutako industriak, hori ere industria bat dagoelako, ez? Eta hori ere kontuan izatea garrantzitsua da, produktu hauek egiten, badagoelako aktibitate bat, eta badagoelako lan aukera, eta zergatik ez dirua egiteko aukera. Bai uste dut, eta bigarren galderari erantzunez, gauza biak uztartu daitezkela, itzulpengintza eta sorkuntza. Ojala, euskaraz sortzea eta sekulako arrakasta izango luken bideojoko bat izatea, edozein tokitan kontsumitu daitekeena. Baina, bata ez dau bestea kentzen. Zuei galdera egitea behar bada zentzugabekoa da, badakidalako konstiente zaretela bideojokoak garrantzitsuak direla. Baina badaukazu sentsazioa bideojokoak daukaten industria pisuarekin eta daukaten zaleetasun edo zalegoarekin behar bada ez daukatela behar luketen aitorpen kulturala edo nola ikusten duzu? Adibidez, ETBek, eta ez da ETBrekin sartzeagatik, baina ETBek ematen dio garrantziarik bideojokoei? Ados, eta seguru zuek gero askoz gehiago esango duzuela, baina bai, guztiz ados. Baina uste dut, ni beti baikorra naiz. Orduan, pentsatzen dut bideojokoak berriagoak direla, filmak baino geroago ailegatu zirela, orduan pizkanaka doala eta pizkanaka jokotekniari esker baita ere ikusten dugula gero eta garrantzitsuagoak direla. Orduan, momentuz ez zaie behartuten garrantzia ematen, baina uste dut ailegatuko garela. Bai? Orduan, basaterako, ez dakit nazen, lehia audiovisual bat atera dela duela gutxi, eta lege horretan ez dituzte bideojokoak sartu, urrengoan agian sartuko dituzte. Hasieran zeuden filmak, gero agian streameko zerbitzuak, urrengoan agian nik espero dut bideojokoak sartzea. Orduan, momentu honetaz ez, baina uste dut bide honean gaudela, eta gainerakoa zuei uzten dizuet. Nik uste dut bai, oraindik estereotipo batzuk daudela bideojokoi lotuta, askotan negatiboak direnak, eta kasu batzutan gainera estereotipo horiek erabaki oso zehatzen ondorio sortutakoak dira. Adibidez, bideojokoak oso maskulinizatuta daude, mutilek gehiago kontsumitzen duten ustea edo estereotipoa dago, eta hori gezurra da. Uste dut kontsumoak daudela 55, oso euneko antzekoak dira. Eta kasu horretan estereotipo hori sortu egin zen industriak erabaki zuelako bideojokoak mutilei saldu nahi zituela. Orduan publizitatea, marketinga horretara bideratzen duzu eta sortzen duzu gizarte irudi hori. Faltsua dena. Baina horrek ez du esan nahi gero bideojokoen arloan edo eduki sortzaileen ikuspuntutik toxizitate eta indarkeria hori ez egotea, zeren hori errealitate bat da ere. Nik uste dut belaunaldi aldaketa bat etorriko dela, edo jadanik gertatzen ari dela, eta segurenik 50, 60 urteko pertsonek oraindik bideojokoak ikusiko dituzte pixkat martxiano bezala, baina 30 urteko gazteak, txikiak, aurrak ginenean, bideojokoak genituen jadanik. Orduan, 30 urte inguru ditugunok, 50 ditugunean, naturaltasun gehiago ulertuko ditugu bideojokoak.
eta nik uste dut beldur hori desagertuz joango dela, lehen komentatu dut balio positiboak landu daitezkela bideojokoen aldetik, baina ere mentalitate hori aldatu behar da. Eta adibidez, nik uste dut ere oso garrantzitsua dela, eta Itziarrek komentatu duen arira, instituzio publikoek, legediek, bideojokoei garrantzi hori eman behar dietela, eta ere babestu. Babestu eta ere ikertu zer egiten ari da, zenolako balioak zabaltzen dira, zeren badago ikerlari bat, bere izena ez dut gogoratzen, baina bizena, bai, Benegas. Berak ikertzen ditu bideojokoen edukiak ikuspuntu historiko batetik, bideojokoek kontatzen duten historioen ikuspuntutik. Eta batez ere asko aztertu du bigarren guda mundiala, nola islatzen den bideojokoetan. Eta bere ondorioetan agertzen da, beste belaunaldi batzuetan, zinema izan zela gure historiaren ikuspuntua lantzen lagundu zuena, eta gaur egun bideojokoak direla, guda, adibidez konkretuki guda honen ikuspuntua lantzen ari direnak. Asko dira Call of Duty bideojokoa adibidez. Horiek guda desberdinak lantzen dituzte edizio bakoitzean. Hainbat pertsonentzat, hori izango da, momentu historiko horren daukaten irudikapen gertuena. Eta hori, esan bezala, gure aurre iritzia, gure ikuspuntuak lantzeko esanguratsuak dira. Ni ez naiz inoiz egon Florentzian, baina, badakizu zera aipatuko dut. Ni ez naiz inoiz egon Florentzian, baina Assassin's Creed 2 jokatu dut 3 edo 4 aldiz, eta seguruenik Florentziara joaten naizenean esango dut begira, Ezio Auditoria hemendik pasa zen, ona igo zen, ez dakin ora joan zen, eta adibidez nik badaukat Florentziari buruzko aurre ikuspen bat edo aurre iritzi bat sortuta, bideojoko hori hainbat aldiz jokatu dudalako. Gero, agian desberdina izango da aurkituko dudana hiria bizitatzerakoan, baina jadanik hori existitzen da, esan dudan bezala Benegasek hori aztertzen du, eta gainera garatzaileek ere hori dakite. Eta adibidez Assassin's Creed sagaren barruan, hasi dira beraiek ere sartzen, uste dut dela ibilbide historiko deitzen diote, edo ez dakit nola deitzen den konkretuki hori, baina badaukazu historia ikasteko modu bat bideojokoaren barnean. Eta hori ere beste ez lokalizazioari lotutakoa, baina bai bideojokoen ikerketari buruzko beste hildo bat da. Nola bideojokoak aplikatu ditzakegu adibidez hezkuntzan. Eta oso interesgarria da. Horri buruz badakit, garatzerakoan, Egiptoko, guztietan segurazki, baina Assassin's Creedeko sagak, garatzerakoan beti gonbidatzen dituztela historialariak dena zentzuz egiteko eta ondo egiteko. Orduan, bideojoko bat da guztia. Da artea, da informatika, da historia da denetarik, itzulpengintza. Orduan, oso kompletoak, osoak dira. Horrezagatik gustatzen zaizkit hainbeste. Eta aipatu duzun hori generoari buruzko eta estereotipoi buruz, eta hori dana, uste dut ja aldatzen ari dela, hasieran agian gazteagoak ziren gizonak jokatzen zuten, eta orain ja uste dut batez bestekoa, jokalarien batez bestekoaren, adinaren batez bestekoa dela 33 horrelako zerbait. Orduan ja aldatu da, pentsatzen dugu oraindik gazteentzako kontu bat dela, baina aipatu duzunez gu ja hasi gara bideojokoekin eta orain jarraitzen dugu bideojokoetan jolasten. Orduan, bataz besteko hori ja mugitzen ari da. Eta uste dut gero, denborarekin ez dela gazteentzako gauza bat izango, egongo direla gazteentzako jokoak eta helduentzako jokoak eta jende guztiarentzako jokoak ere. Eta generari buruz gauza bera, uste dut hasieran agian gizon gehiago zeudela, pizkanaka emakume gehiago daudela, eta oraindik, nire ikerketan behintzat, egin nuen inkestan, ezin dira emaitzak orokortu, multzo txiki batekin egin zelako, baina, inkestan jaso nituen erantzunak esaten dute, gizonek eta emakumeek jolasten dituzten jokoak ez dira berak, ez dira berdinak. Emakumei esaterako, kasual jokoak gehiago gustatzen zaizkiela, eta uste dut, emakumeak agian sartu direla ja bideojokoetan, eta
agian gero gustuak ere aldatu egingo direla, edo agian ez gara berdinak izan behar, ez da? Gauza batzuk nahiago badituzte eta beste batzuk beste gauza bat, ondo. Baina, bueno, uste dut prozesu bat dela, eta garapen ikuspuntutik ere esfortzuak egiten dituztela, gero eta gehiago pertsonaia femeninoak sartzen, eta, bueno, hori mugitzen ari den gauza bat dela, ibai bat dela, ez? Parkatu, Jordana. Zuek igarri duzu Asku Fundaziotik bideojokoen estatusa, izaera, instituzioen aldetik edo gizarteko eragile ezberdin aldetik aldatzen ari dela, 5 urteko ibilbide honetan igarri duzu aldatzen ari delnik zerbait? Nik bai uste dut tamalez gizarteak bere abiadurak dituela eta askotan erakundeak askozaz motelago, moldatzen direla gizartean ematen diren aldaketei. Bai Itziarrek eta bai Maitanek izan dabe, bideojokoen abia puntua erlatiboki oindala gitzi gertatu zen eta etengabeko garapen bat da, eta sarritan erakundei gertatzen zaiena da, tresna zaharrekin kudeatzen ari direla, orain beraien dekretu, beraien artikulo, beraien marko teoriko eta askotan bideojokoa ere aisialditik edo sortu zanez edo hor dagoen alez bideojokoaren bihotza ematen du aisialdia friboloa dela, baina bai uste dut aldaketa horiek gizartean ematen direnak pizkanaka erakundeetan ere errotzen direla eta adibide praktiko bat ematearren, edo nik hurbiletik ezagutzen dudan kasu bat ematearren. Bizkaiko Foru Aldundiak Euskararen sustapenerako urtero ataratzen dituen diru laguntzen pleguetan, gero eta aukera gehiago daude ingurune digitalean sortu eta egin daitezkeen produktu ezberdinak diruz laguntzeko. Orduan, ematen dira pausuak eta nik uste dut gaur egun inor ez dagoela lepoz bideojokoen errealitateari. Eta datuak argiak dira edo Maitanek esan du industria gero eta handiagoa da. Orduan, errealitate horreri ezin diote bizkarrik eman. Gogoratzen dizuet, edo zen momentutan galderak egin ditzakezuela, beraz, altzatu eskua eta egin lasai. Anek badoka galdera bat? Balez, galdera bat, beste barik gero beste norbait animatzen bada, bota lasai, baina oso galdera handik uste du guztio buruan daukagun galdera bat. Nik asko ikasi dut zuen hitzaldiekin, mila esker oso gai, niretzako nahiko berria egia esan da, baina oso interesgarria iruditzen zait. Gainera konturatzen naiz, bideojokoen mundua ze estrategikoa den, hainbat gauzatarako, eta nola aldatzen ari den, zuek esan duzuen bezala, lehen behar bada, umeen kontutzat edo hartzen genituen, berbada batzuk oraindik irudi hori daukagu buruan, ez garelako ibili gazteagotan, baina egia da, karo, gero eta nagusiagoak direla erabiltzaileak, gero eta gauza gehiagotarako erabili daitezkela, eta orduan azkenean hori oso estrategikoak direla hainbat arlotan. Euskarari dagokionez, aipatu dituzue zuen ekimenak eta zer egiten dituzuen gauzak, ez dakit daturik edo badaukazuen edo gero Itziarrek esan du ez, gero eta hizkuntza gehiagotara itzultzen direla, ez dakit, Euskararen egoerari dagokionez hazkunde bat dagoela, edo Euskararen erabilera edo gero eta gehiago sartzen ari dela bideojokoetan iruditzen zaizue, ala ez, klaro, izatez, bideojoko ez da bakarrik bideojokoaren hizkuntza bera, batzutan bideojokoetan parte hartzen dute jokalari batek baino gehiago, eta horre ere sortzen dira elkarrizketak, eta esan edut horren inguruko ezakita hausnarketarik edo badago? Kontsumoari buruz ari bazara,
Eusko Jaurlaritzako kultur behatokiak badauzka estatistika batzuk, baina nire ustez pixkat sarkituta daude. 2017koak direlako, eta bueno, hori nik uste dut iaia urtero edo bi urtero egin beharreko galdeketa dela. Orain, pasaden ostean edo orain dela 2 aste estatistika batzuk argitaratu ziren, eta datuak kontsumoari buruz Euskal Gizartean ere antzekoak ziren, batez ere kontsumoa dago kontzentratuta adin txikietan, uste dut ez dakit 6 urtetik aurrerako, eta gero adinak gora egina ala, eunekoak jeitsi egiten da. Gamerauntzean asko insistitzen dugu, ez dela berdina bideojoko bat euskaraz egotea, eta zuk bideojoko bat euskaraz jokatzea. Zeren, orain dela urte batzuk, nik bideojokoak ezagutu ditut internetik gabe. Baina gaur egun, ia joko guztiak jokatzeko internetera konektatuta egon behar zara. Hori ere, aldagai oso garrantzitsu bat da. Eta horrek esan nahi du, internetarekin sortu zirela, multijokalari jokoak. Eta horrek esan nahi du aldi berean, egon alzarela jokatzen Singapurreko lagunekin, eta horregatik, insistitu nahi dugu, gauza bat dela, joko bat euskaraz egotea eta bestea euskarazko kontsumoa egitea. Zeren askotan ikusi aurkitu ditugu kasuak, zeinan oso gazteak, gaztetxoak, beraien artean klasekidekin, lagunekin konektatzen dira jokatzeko, euskaldunak izanik, baina ez dute beraien artean euskaraz jokatzen. Zergatik, falta zaielako txipaldaketa hori. Esatea, jokoa, League of Legends, jokatzeko geratu gara. Jokoa ez dago euskaraz, baina guk gure arteko komunikazio euskaraz egin nahi dugu. Eta hori da zerbait insistitzen ari garena garrantzitsua delako. Eta gero, uste dut ere galdetu duzula, bideojoko kopuruari buruz. Edo... diren bideojokoak, euskaraz sortzen direnak, horre ere askunde bat gertatzen ari den, edo? Alde batetik, gamerauntziaren ikuspuntutik, niri gustatzen zait desberdintzea, euskaraz sortzen diren jokoak, edo euskarazko bertsioa eskaintzen duten jokoak, eta gero aparte, zaleek egindako euskaraketak. Komentatu dut, gamerauntzian olakoak egiten ditugula. Batzuk, bideojokora modu ofizialean iristen dira, eta beste batzuk ez. Itziarrek aipatu du ROM hacking. ROM hacking da, zuko jokoari gehigarri bat sartzen diozunean. Partxe bat modukoa, instalazio bat egiten diozunean, eta kasu honetan euskarak gehitzen diozu alegalki. Eta bueno, kopuruei buruz, Itziarrek aipatuko dizue pizkatxo bat, esan komentatu du ari garela ikerketa bat egiten, eta lehen komentatu dudan gamerauntzi elkarteko bideojoko zerrendatik abiatuta, hainbat ikuspuntu landu ditugu, eta baditugu estatistika batzuk zure galderari erantzuteko. Azteko gamerantzian daukaten oso gauza polita da euskarazko bideojokoen zerrenda. Eta ezin dugu, uste dut ezin dela ikusi, duela 5 urte zenbat joko zeuden, eta orain zenbat dauden, baina guk egon garela pizka bat begiratzen, badakigu gero eta bideojoko gehiago daudela. Orain zerrendan dauzkate 100 bideojoko inguru, euskaraz jokatu daitezkeenak, eta dira pasaden, duela 6 hilabete, baino 15-20 gehiago, eta orduan ikusten dugu gero eta gehiago daudela. Eta egin dugun, orain argitaratu gabe dagoen egin dugun ikerketa batean, inkesta bat bidali diegu euskaraz bideojoko bat duten garatzaileei jakiteko ea zergatik euskaratu duten, nork euskaratu duen, ea sale batek izan den, edo doainik, edo itzultzaile profesional batek, eta dentarizko datuak daude, baina zaleek garrantzi handia dute, doainik egindako itzulpenak ere, eta garrantzitsua da, Maitanek aipatu duena, ofizialak eta ez ofizialak diren euskaraketen arteko desberdintasunak, ze batzuetan estimen jokoa erosi alduzu eta zuzenean euskaraz jokatu, baina beste batzuetan ezin. Orduan,
hori garrantzitsua da. Eta zenbat dira, ofizialki dauden, ofizialki, baino, ofizialki gehiago daude, ez ofizialki baino, hori seguru. Orduan, hori niretzak positiboa da, eta, aurre egiten dugu. Gero eta gehiago daude, eta dut, euskaraz egotea eta euskaraz garatzea harreman zuzena daukatela, eta uste dut Digipen, Arrobia eta horrelakoei, hemen dauzkagun hiru eskolei esker, bideojoko asko euskaraz daudela, hemen garatzen direlako eta hemen euskaratzen direlako, ikasleen proiektu asko daudela. Eta, nik uste dut hori jarraituko dela bide horretatik. Aipatu dituzu eskolak, adibidez Digipen, badakigu beraien ikaslei eskatzen dietela proiektuak euskaraz egotea. Hori gauza berria da, duela 5 urte zieten eskatzen, orduan hori positiboa da euskararentzat. Eta gainera, Digipenek bere bideojokoak kalitate desentekoak izaten dira, badaude pare bat ikusgarriak direnak, eta dohainik eskaintzen dituzte. Hori ere garrantzitsua da, dohainik eskuratu ahal izatea euskaraz dagoen joko bat, eta gainera kalitate handikoa, ez dira multinazional handiek egindako jokoak, baina agian motzagoak dira, baina grafikoki ere nahiko ikusgarriak direnak. Orduan hori ere oso positiboa da. Behar bada, Olentzerori karta bat idaztea bestelakoa da, baina duela gutxi, pilpilan dago, Eraztunen jauna Amazoneko telesaila, oraindik ez dagoela euskaraz bikoiztuta, nahiz eta esan zuten egongo zela, eta horre mugitu ditu bazterrak gai horrek ere. Nondik hasi beharko ginateke, Jaurlaritzari, Foru Aldundiari, Deustuko Unibertsitateari norbaiti dirua eskatzerako orduan, hasi beharko genuke, ez dakit, cyberpunk berria euskaratzetik, edo joko txiki ugari euskaratzea gian garrantzitsuagoa da. Nola ikusten duzue? Bombazo handiekin lan egin beharko genuke, Disco Elysium euskaraz behar dugu, zer da behar duguna? Galdera zaila da. Nik pertsonalki beti nahiago dut hemengo industria sustatzea. Nahi dudalako hemengo jendea euskaldunak gai izatea beraien produktuak garatzeko, gure historioak kontatzeko. Baina Itxierrek aipatu duen bezala ere garrantzitsua da joko handi eta garrantzitsuak euskaraz izatea. Adibidez, Minecraft super ezaguna dela, uste dut Minecraft dela munduan gehien saldu den bideojokoa. Minecraft euskaraz dago. Minecraft euskaraz dago, baina eta gainera ofizialki, partxerik gabe, zuk erosten duzu jokoa, instalatzen duzu, eta jadanik euskara daukazu zerrendan. Arazoa da, euskarazko itzulpena edo lokalizazioa zaleek egindakoa dela. Eta hori, ere, lehen esan duzu, zaleek egindako lokalizazioek, ez dute maila profesionala, eta kasu batzuetan inkoherentziak edo aurkitu ditzakegu. Orduan, nik proiektu bat hasi beharko banu eta dirua eskatu behar banu, agian Minecraft kasu konkretu hau zaintzea eta talde bat lanetan eta talde profesional bat lanean jartzea, abia puntu polit bat izan daiteke. Arazoa zein da, bideojokoek ere gaurkotzeak jasotzen dituztela. Eta horrek esan nahi du, ez duzula lokalizazio bat egiten. Baizik eta egiten duzu lokalizazio bat, gaurkotzearen lokalizazioa, bigarren lokalizazioa. Orduan, zaila da ere, esatea bideojoko bat hautatzea eta proiektu bat egokitzea, baldin eta enpresa horrek ez badu konpromesua hartzen gaurkotzen jarraitzeko. Oso desberdina zen orain dela urte desente internetik ez zegoenean eta bideojoko bat garatu eta listo. Ez zenean ezer gehiago egin behar. Dik gustatuko litzaidake jokoak izatea, baina ere enpresen konpromesua da. Lehen aipatu duzu Eraztunen jauna, uste dut, kasu horretan atzerapena datorrela, ez nago ziur, bikoizketa enpresak greban daudelako, edo, horrek ere erakusten digu zein den Euskal Herriko egoera, zeintzuk diren lan baldintzak. Bideojokoak ere bikoiztu ditzakegu.
baina bikoizteak ere lan gehiago dauka eta diru gehiago da. Eta kasu batzuetan bideojokoak ez dira gaztelerara bikoizten. Zergatik ez dira gaztelerara bikoizten? Diruagatik. Bueno, ohar bat egin nahi nuen, euskararen kasua berezia da, euskuntza txikia delako, orduan kasu honetan bai eskerrik asko zalei jokoak euskaratzagatik, agian ez dira profesionalenak bezain ondo, ez daude bezain ondo, baina, bueno, eskerrik asko eta benetan eskertzen dela zaleen konpromisua ere eta parte hartzeko hori, gogoak. Eta bestalde batik esan nahi nuen, esan bezala joko batzuk 14 edo 16 hizkuntzetan argitaratzen direla, eta ja agertu dira jokorik handienak, triplea horietakoak, superproduzioak, daudela danieraz, esaterako, Danimarkako hizkuntzan, eta daniera dauzkala gutxi gora bera, relatiboki, katalana bezalako hiztun kopuru antzekoa. Orduan, danieraz badaude, agian katalanez izango ditugu, agian beste hizkuntza batzuetan, ez? Baina, bueno, hildo horretatik, pizkanaka badoala. Baina, bueno, hori, eskerrak zalei ere jokoak euskaratzagatik. Egunon. Bai. Bueno, lehenik eta bin mila eskerre, uste dut oso gai interesgarria dela, nien eiz bideo joko zalia, uste dute, iaia esan beharrik ez dagoela, tren hori iaia pasea dago, baina ez uste dut, zuen guztien lanaren bitartez, euskararen normalizaziorako bide, ahaztu ezina eta oso gogoan ukitzia urratzen aizeatela, eta uste dute oso importantea dela egiten ari zareten, oi? Gizartaren parte handi batentzat eta denontzat ere bai. Iruditzen zait ez dakite esaten ondo prozesatzen ari baldin maneiz esaten ari zareten guzti ez da, gauza asko daude mai gainean biztan da, diru ere bai, jakina behar bada, dirua batez ere, baina, alako alde batetik, alako joku landu eta horren, liga horretan ibiltzea, guk oso zaila daukagu ez da, eta berriz ere, ez egizen bateraino, ez garen eskatzen ari bideozale horri, militante jantzila jartzeko behin ere, eta hori ere behar bat egon daiteke. Baina nire galdera ez doa bideo horretatik. Pixkat alderdi teknikoagotik edo begiratuta, aixialdiko bideo jokoetan, denbora pasakoetan, eta izketan ari naiz, ez egidan zerbaiten gainean, aldakortasuna, hizkuntzaren aldakortasuna nola lantzen den, badakizu ez dakizu esan nahi dut, ze aldaera estandarra erabiltzen da denerako, nola egokitzen dira, ez dakit gai hori ere pentsatzen dut itzultzailei eta bikozlei aterako zitzaiela nola baitez, orduan ez dakit horren gainean ze badakizuen, nun konsulta diteken, ze uste dut oso gai importantea dela. Beste. Hori, eskerrik asko. Ez dakitan du lertu, egokitzapenen erabakiak nork hartzen dituen? Esan nahi dut, alako pertsonajea ez dakin nolakoa baldin bada, nola hitz egiten duen pertsona horrek, eta beste horrek nola, eta aldakortasun alde horretatik, ez? Nahi duze, hizkuntza aldera edo bizkaieraz egiten dute denek, edo batek bizkaierak bestiak batuan, bestiak ez dakizer, pixka bat kudeak eta hori, aldaren kudeak eta ez dakit, pentsatzen dut, hortan ari direnek, profesionalek, itzulti horri, desafio horri erantzun beharko jotela modu batera bestera tona. Nik ez dudan batera ikusi horretik galdetzen dizuet, ez daki dalako. Hori ez da nire ikerketa arloa, baina gomendatuko dizut Jokotekniak liburuari begirada bat botatzea, batez ere Laura Santamariaren testuari eta Itziarren testuari olakoak agertzen direlako, pertsonalizazioari, nola pertsonalitate desberdinak eman hizkuntzaren bitartez. Hori, adibidez, euskararen kasuan euskalkiak ditugu, eta euskalkiaren bitartez pertsonaiari jatorri desberdinak eman aldizkiogu, eta baita hitz egiteko moduari, ikas ibiltzea ez delako berdina basukaz ibiltzea. Adibidez, bideojokoen arloan ez, baina zinemaren kasuan, hori asko gustatzen zitzaion Juan Berasategiri eta bere Kalabasa Tripontzia pelikulan eta Ahmed Arambrako Printzea pelikulan hainbat euskalki entzun daitezke pertsonaiei pertsonalitate hori emateko. Beti da
gai serio, bueno, ez dakit, komplexua, ez da? Batzuetan, bueno, ez dakit, ez dakit, ere nik ez dakit, hitz egiten naizenari, osea, gai honi buruz ez dakit asko, baina, bueno, pertsonai bati euskalki bat jartzen diozunean, zer adierazi nahi duzu euskalki horret? Euskalki ingelesez varianteak ere izango dituzte, baina haien variantei lotutako estereotipoak edo klitxeak ez daude agian beste hizkuntza batean, ez dago paralelismo bat, ez? Orduan zaila da, itzulpengintzatik hori erabakitzea, eta uste dut kasu bakoitzean erabakiak desberdinak izango direla eta pertsonalizatuak. Segurazki itzultzaileak zer esan handia izango du horretan, eta bestela itzultzaileak ez du bakarrik lan egiten. Bezeroari galdetu aldio, oi, aizu hemen, hau proposatzen dizut, egin aldugu horrela, nola egin duzue beste hizkuntzetan, baina uste dut oso, joko bakoitzean edo filme bakoitzean erabakia desberdina izango dela eta arrazoi batzuengatik. Pertsonaia da gaiztoa edo ona, edo nondik dator, edo ze maila dauka, ez dakit. Oso gai komplexua dela uste dut, eta ez dago erantzun errazik, baina, bueno. Niko gogoan dut adibidez Harry Potterren liburuan Hagrid Bizkaieraz jarri zutela. Claro, Hagrid zen basa jaun bat, ezta? Da, zer esaten du horre Hagridi buruz eta zer esaten du Bizkaierari buruz, ezta? Nik kuriositatea daukat, eta Jordanari galdetu nahi diot, Azkue Fundazioan Euskara Eremu Digitalean lantzen duzuenez, euskalkiak eta aldarei zenolako begirunea ematen diozuen edo zuzenean Euskara Batua erabiltzea erabakia den. Bueno, guk baitugu gure hizkuntza irizpideak eta gure irizpidea da batua saritzea. Hori da daukagun naiz eta edo Bizkaiko Foru Aldundiaren aterkipean egon eta Bizkaiko Foru Aldundiaren betebeharretariko bat Bizkaiera zaintzea den, guk gure jardun guztia Euskara Batuan egiten dugu, eta gure espiritua eta gure asmoa ingurune digitalaz ari garenean mugagabea delako, ez? Non kokatuko gara, euskaldunak kokatzen diren edozein tokitan. Zuek ere aipatu duzu Japonetik antolatu genituela hitzaldi horiek. Orduan guk ez daukagu irizpide edo lanlerro berezirik euskalkiak lantzeko. Azkue Fundazioaren eskuetara iritsiko balitz egitasmo bat, proiektu bat, ideia bat, euskaraz lantzeaz gain euskalkia barru sartzen duena, gu eskuzabalik egongo ginateke horri bidea emateko dudabarik. Baina hizkuntza irizpide bezala, Euskara Batua. Denbora amaitzen ari zaigun, ez? Baldin baduzu galderaren bat egin aprobetxatu orain, ze bestela ez dugu aukera izango. Nik galdetu nahi nizuen pixka bat, industria hitz egin dugu pixka bat, erabaki editorialez hitz egin dugu pixka bat, diruaz hitz egin dugu pixka bat, baina zaleak ere agertu dira. Zer dakigu, zer dakizue egungo praktika komunitatez, zalegoaz? Badago zaletasunik, badago zalegorik euskeraz? Gamer Hauntziaren Telegram taldea, lehen goizean komentatu dugu, ezinezkoa da jarraitzea, dagoen eduki guztia, pixka bat, edukiaren gaineko edukia, ez da? Zer gertatzen ari da pixka bat gai horretan? Momentu optimistak izateko garaiak bizi ditugu, nola bizi duzu ezuek, bideojokoen zaletasunarena? Bueno, nik Gamer Hauntziaren ikuspuntu emango dizut, gero Itziarrek badauka bere tesian estatistika batzuk zalei galdetu ostean, ia ze hizkuntzetan nahiago duten jokatzea. Berak horri buruz aritu izango da. Gamer Hauntziaren helburua da, bideojokoak bere, ez dakit, bere azalera, zabalera osoan euskaraz gozatu ahal izatea. Eta gure egiteko bat da edukiak sortzea, albisteak sortzea, iruzkinak, analiziak sortzea. Eta jendea parte hartzera animatzea, adibidez, Telegramen bidez.
Eta gauza ez dakit interesgarri bat edo keskagarri bat edo da gure komunitatean nabaritu dugula parte hartzaile gehienak direla 30 plus, jende nahiko heldua dela. Eta euskararekiko lotura hori bideojokoetan helduek ari direla egiten. Kuriosoa da, gu Gamerauntziak Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikarako sailburu ordetzaren laguntza bati eskerari gara jardunean, Eusko Jaurlaritzatik adierazi digute, adibidez Euskaraldian, izen emate gehienak emakumeek egiten dituztela. Bai, orduan, gure komunitatea begiratzen dugunen ikusten dugu gehienak gizonak direla. Gero eta neska gehiago animatzen dira, baina ere gizonak direla. Orduan, ari gara segmentu populazioaren atal oso zehatz batera hurbiltzen eta gure helburua beti izan da emakume gehiago gerturatu eta gazte gehiago, zeren estatistikek esaten digute gazteak direla bideojokoetan gehien aritzen direnak, baina guretzat elkarte gisa, helburu bezala daukagu hori. Gazteak ere euskarara erakartzea, baina bideojokoen arloa oso zehatza da, eta seguruenik bideojokoak baino sare sozialen eta eduki sortzaileen kontsumoa ere handiagoa da. Eta ere, arazo berdina dago alderdi horretan. Zenbat eduki sortzaile ezagutzen dituzue euskaraz aritzen direnak. TikToken, Twitchen, YouTubeen, nik ezagutzen ditut, horretara bideratzen dudalako nire lana ezagutzera, zabaltzen laguntzera, baina arazoa ez da bakarrik bideojokoen arlokoa. Eta horretan adibidez, Azkue Fundazioak ere hainbat ekintza bideratzen ditu, ez horiek sortzera, kontsumitzera eta sortzera. Zeren askotan entzun dugu nola txapelketak egiten direnean, edo ikastaroak eta txapelketak jendeak izena ematen du, euskaraz sortzen du TikTok bat, edo Instagrameko zera bat, baina gero txapelketa amaitu ostean, ez du jarraitzen euskaraz. Eta badaude sortzaile euskaldun asko, euskaraz agian hasi zirenak, eta gero gaztelerara ematen dutena asaltoa ikusten dutelako audientzia handiagoa dutelako. Kontzientziazio lan hori egin behar da, arlo askotan, bideojokoetan, sare sozialetan, ikusentzunezko tradizionaletan ere, telesaiak, filmeak, eta balde batetik kontsumitzea, jakitea zer daukagun kontsumitzeko, eduki gehiago eskatu, eta jadanik ditugun edukiak ezagutu eta zabaldu. Berriro ere, Gamerauntziaren zerrenda. Bideojokoak daude euskaraz? Zuetako zenbatek jokatu du bideojoko bat euskaraz? Altzatu eskua. Hor bat. Bat daukagu. Bideojokoak euskaraz existitzen dira? Bai, gure zerrendan ehun ditugu. Baina, konparatzen badugu, esan bat bideojoko argitaratzen dira urtero mundu osoan, oso ehuneko txiki bat da. Orduan, esan bezala, eduki sortzaileak daude euskaraz? Bai, zenbat? 2? 3? Depende, plataformaren arabera. Ezagutzen ditugu? Bai, ez, zer egin dezakegu hori sustatzeko? Agian instituzioen implikazio gehiago? Agian Euskal Telebistaren implikazio gehiago? Azten bagara, tirar del hilo, azten bagara pixkat egoera aztertzen ikusiko dugu ez dela irtenbide batekin konponduko den arazoa. Ez bada, lortzen dugula Ibai Llanosek euskeraz hastea bere streamak, edo lako Llanos da, ez da, gamer super ezaguna. Lehen komentatu dugu eta Maitanek arrazoia dauka. Lehenengo eta behin badaude, ezagutzarena edo hori erronka bat da, eta Maitanek esan bota duen adibidea, ez? Ehun joko ditu euskaraz jokatu daitezkenak, baina ez dira ezagutzen.
zuk esan duzu moduan gurera ekartzen dugu, ez da gure eguneroko jardunean, jokotekniaz gain egiten ditugun beste jardunetan, zein zaila izaten den egiten dena ezagutaraztea, ez? Hori lehenengo, daukagun lehenengo erronka badago, asko gitxi badago, baina ez da ezagutzen. Eta gero esan dakoa, alde batetik badauzkagu bideojokoa, baina beste sare sozialak, plataformak, ikusentzunezkoak, askotan gertatzen da, Maitanek aipatu duena, badaude pertsona batzu horretara bideratu nahi dabela beraien ogibidea, beraien ibilbidea, euskaraz hasten dira eta gero konturatzen dira esfortzu hori monetarizatzeko gaztelerara egiten dutela salto. Eta askotan, isilpean kontatuko, baina askotan, maiganean aukiten dugun ideia esaten da, eta diruz lagunduko bagenu euskal influencer artifizial bat sortzeko ia horrela erreferente dan norbait irtetzen den eta gazteentzako edo besteentzako ispilu izatea eta beraz, azkenean sarritan esaten dana, euskal erreferenteak behar ditugu, euskal erreferenteak egia da, badaude batzu, baina ez da nahikoa. Sustatu beharko genuke artifizialki horrek dakarren arriskoa, artifiziala da eta artifizialak benetan lortuko du arrakasta edo naturaltzat hartuko da. Fundazioan sarritan izan dugun galdera da. Agian horrelako zerbait behar dalako, beste katalizadore bat behar dugu, erreferente izango da norbait nor. Eta benetan horrek arrakasta izango duen ala ez. Gustatuko litzaidake aukera hartzea publikoari galdetzeko. Zenbat jokatzen duzue bideokoetan? Normalean. Bakarrik? Benetan? Ostras. Mugikorrean? Ez da? Beste bat. Oso gutxi, bale. Ondo, bueno. Unibertsitate ikasle serioak dira eta oso zentratuta daude beraien ikasketetan. Orduan ulertzen dugu hori, Beti, nik ere unibertsitatean asko mugitzen naiz, eta orduan beti esaten dut, suposatzen da populazioaren erdiak edo bideojokoetan ari dela, eta gero galdetzen duzu unibertsitatean, eta ia ez du inork jolasten, eta non daude jolasten duten horiek? Candy Crush jokatzea ere da bideojokoetan jokatzea, Orduan, ez baduzue esku altxatu. Bai, ere balio du, begira, hor daukagu beste bat. Egunean behin, edo astean behin, edo hilabetean pare baldat aldiz, orduan ez da egunero 3 orduz jokatu behar. Egunean behin bideojokoa. Beste hipotesi bat da, oraindik gai tabua dela, eta ez garela sartzen, esatera jolasten dugunik, edo jokatzen dugunik. Por cierto, jokatu, badaukazu zerbait horren inguruan? Antzekoek dira, baina ez da berdina. Jokatu normalean lehiakortasunari lotuta dago, eta jolastu ez, jolastu plazerragatik bideojokotan aritzea da. Orduan, bideojoko berdinera jokatu eta jolastu alduzu, depende zein den zure helburua. Galdera, lagunekin jolasten baduzu FIFAn edo, bakarrik denbora pasatzeko hori da jolastu? Baietz esango nuke. Bideojokoek berez lehiakortasuna daukate lotuta. Azkenean bideojokoen helburua zerbait lortzea delako. Golak sartzea, abentura bat bizitzea, hitz batzuk edo trivia galdera batzuk erantzutea, hor lehiakortasuna bideojokoaren helburua da. Baina horrek ez du esan nahi, egunean behin aplikazioan ari zarenean, zure helburua dela 10 galderak ondo egitea eta saria irabaztea. Sartzen zara, denbora bat emate duzu, entretenitzen zara, jolasten duzu, baina besterik gabe, ez duzu bilatzen irabaztea. Adibidez, e-kiroletan, e-sportsetan, hor bai jokatzen da. Kasu horretan oso eraz ikusten dugu adibidea.
Ni adibidez oso kasuala naiz, eta ni oso gaizki pasatzen dut adibidez lehia handiko jokoetan, ni gaizki pasatzen dut adibidez, goratzen dut Dark Souls eta lako jokoak bereziki zailak eta gainera horrela saltzen direnak, eta ez dakit jokoa eta jolasaren artean lehen aipatu duzue, emakume eta gizonek behar bada joko diferenteak hartzen dituztela, badago horre batzuk gehiago jolasera horbiltzen direla, beste batzuk jokora, ikusi duzue horre diferentziarik, edo ezin dugu esan... Jokoen artean, kategoria bat sortu da azken urte hauetan chill games izena dutena. Eta chillin, chill out, lasaitasunez, aritzeko eta entretenitzeko jokoak dira. Jolasteko, guazen esatera. Adibidez, kasu bat Animal Crossing izan daiteke. Animal Crossingen lehiakortasuna oso relatiboa da. Helburuak jarri ditzakezu zure buruari, adibidez, diru gehien lortu nahi dut, irla politena eraiki nahi dut, objektu katalogo osoa lortu nahi dut, baina berez konpetentziarik ez dago. Zu egiten duzu, aukera batzuk, helburu txiki batzuk jartzen dituzu. Orduan, chill games horiek, bai, gero eta gehiago, adibidez, gure ikerketan egon ginen pixka bat bideojoko generoari buruz ikertzen, zeren esan dudan bezala, Euskal Herrian gehiago ekoizten dira aplikazioak, hezkuntza, didaktika eta esan beste entretenimendu jokoak, baina entretenimendu jokoen artean casual games ugari ditugu. Casual gamesak dira, iaia ikasi gabe jokatzen diren edo jolasten diren jokoak. Egunean behin adibidez, berak aipatu du berbaserka, bestea Wordle, horiek dira denbora pasa jokoak. Ez duzu ikasketarik behar, dida batean badakizu nola funtzionatzen duen, pixkatxo bat jokatzen duzu edo jolasten duzu egunean eta gero agian aste bat ematen duzu gogoratu gabe edo metroan joaten zarenean jolasten duzu apurtxo bat, horiek nahiko feminizatutak daudela esaten dute datuek. Eta horregatik adibidez, hain badago bideojokalarien atal bat esaten duena joko horiek ez direla jokoak, Candy Crush ez da joko bat. Zergatik, ez daukalako lehiakortasun handirik, emakume asko daudelako jokatzen, ez duelako eskatzen olako ezagutzarik, denborarik, ez dira benetako jokoak. Baina badira, teorikoki hartuta badira. Eta beno, hori, generoaren arabera itziarre komentatu du. Batzuk gehiago jokalasten dituztela mutilek, neskek. Generoari buruz, ikerketak behar ditugu, egin nahi badituzue, aurrera. Ez benetan, bueno, generoen taxonomia finko bat ez dago, gogune bakoitzak bere taxonomia erabiltzen du, orduan zaila da, zailakera batzuk daude taxonomia, bueno, finko, eredu modukoak sortzeko, baina, bueno, horri buruz ikertu behar da, hemen unibertsitatetik ateratzen bada norbait, horri buruz ikertu nahi duena, bueno, aurrera. Ez digu astirik eman gaian sartzeko, baina lehen toxizitatea aipatu duzue. Bideojoko komunitate asko ezagunak dira, toxizitate altuko inguruak izan daitezkelako, bai industriaren zelan ditzen da, crunch praktiketan, baita ere zaleen arteko komentatu duzu, ez da? Nola jakingo duzuzuk bideojokoetan emakume baldin bazara eta alako sexismo kasuak. Ez digu astirik eman horretan sartzeko, baina ze sentsazio daukazu euskeraz dauden komunitate edo dagoen zalego edo protokomunitate horietan. Erreplikatzen ari gara beste hizkuntzetan egon diren toxizitate maila horiek, beste tradizio mota bat sortzen ikusten ari gara, ze sentsazio daukazue? Gamer-hauntzaren komunitateari dagokionez, nik uste du ez ditugula horrelako jarrerak identifikatu, beti saiatzen gara toki atsegina egiten oikoak ez diren profilei, adibidez, esan dut, neska gutxi daude, emakume gutxi daude, baina saiatzen gara toki atseginak izatea eta gainera gure erabilpen arauetan jartzen du. Ez dugu inolako errespetu faltarik onartuko, baina ez sexistak, homofoboak, ez da inolakoak.
Eta gero orokorrean, ikuspuntu orokorrago bat lantzen badugu gizarteari dagokionez, nik uste dut azkenean bideojokoen arloa dela gizartearen erakusleio, beste erakusleio bat, eta sexismoa gizartean amaitzen denean, beste arloetan, bideojokoetan barne ere amaituko da. Ez dakit, streamerren kasuan askotan agertzen da, ez dakit nork esan du ez dakit zer. Zer espero duzu? Zer espero duzu? Eta ikerketek gero eta gehiago aipatzen dute gazteen artean sexismo gehiago dagoela, homofobia gehiago dagoela, eskuineko ikuspuntu gehiago edo jarrera gehiago daudela. Hori hezkuntzaren bitartez eta heziketa berdintasunean oinarritutako heziketaren bitartez konponduko da. Nire aldetik, eskerrik asko, ez dakit azkenengo titular bat, azkenengo deialdi bat, azkenengo arenga bat bota nahi diezuen, bertaratutako. Segi jokatzen. Eskerrik asko, besterik ez.